Gure garaxen askoz gexo hitz izan ika, eta neskai, neskak neskan artin ika hitz egizean, o mutilek neskai ika ondo hitz egizean, o nik uste hori asko jen gexen bat hori da hola galtzen da ona. Txikitan ikastolan eta ez da ika, gaur egun hori hartzenen mutilek eta ez dik gaitzen, hori ere bat galdu. Eta guen edadin, ba, bi iruko arri jazango ba hola, eta dio, geinak, bueno, ez dakite, osea, bai, basikoa bat du, eta ik, intiuk, eta bueno, olako gauza, baniak, eta punto, osea, ez dakite, gauza hondi. Jende heldua edo baserri giroko jende horrek, akaso bai, gero gaztetan ja ez, gaztetan ez, eta betizuka, eta kontua da, eskola betizuka, ibili garela. Ibiliko bagina ika, pues akaso gaur egun erresago ibiliko bainoteke. Baina nik ika adimotetik betira jaztu dinor aditzen. Ne ustez ezkuntzan, ja nola hasten den batuan eragin horrekin, bai ika eta bai euskalkia galdua o gatzen da, ze ika ere ez baida sartzen ila. Eta ikaren osan duguna beste herritan txikita digazten da. Eta bai ne ustez oinarria dela familitikan jasotzia. Minon, naizta batzuk familitik jaso, geho erabili merdute. Zan edo, ika erabili merda. Nei kasua adibidez, nik naizta jaso, nik laun artin amasi bat urte arte, ez dut erabili, sekulan. Gure kuadrian eta oso gutxi itzen da, espada askotan gine edo grazi itzeko, edo zer konkretuta, egoera konkretutan espada ez da ikas berbaikitzen. Eta nire txien, nire amandriek, aitxe jaunek, aitxek eta itxen daue, edo inixen daue beti, etxien ikas, euren artien, baina nire aitak askotan esan duz, bere pena hori, penatako badala, baguzlan alaba gitzen, bi alaba dauken guri euskera o ikas erakutsi ez izenaz. Izen bakitzen mutilek erakutsi kuskulea baina. Bi alaba txu, amonak, ez da seme iranta, eta jo, pues amonak, beidadeko bai gizon eta bai emakume guztiakin, geinak imeitzat ikainu. Gero, alaba jo sekulan ikain, ba ez dakit behak, ez dakit zertik egin galdetu, minon, jo sekulan ikain, eta gero ize baita amai, itxusi eruditzen zaila, itxusi jar, o ez ez, hoi ez dela hola iber. Atxak ere ingin izan duetan nina, maka, umiri ez ikain, eta, bueno. Bueno, nik ikaitzen dut, baina ez betidan ekin dutelako, guk umetan inoz ezken ikaitzen, hori ez da guk txikitatik dakargun ohitura bat, umetan zero, baina zero absoluto ez, inokin ez. Osea, ikasan gurekin etzoien gauza bat, sarrena. Sarren gauza bat. Eta sar oso euskaldunena. Igual, inkluso baserriko kontu bat edo, ez dakit, eh? Olan percepzio, ez dakit. Eta gero, gaztetan eta igual, ja, buruei aztezaren apura pentsetan eta konturatzen zer pasetan dabilen ikakin eta hori, ba, nik personalki alegin bat egin hauen eta bueno, kuadrilako batzuk eta inguruko batzukin ika itzen dut. Eta bueno, guk pixkan hasi ginen, amasi bat urtekin, bueno, horrena 20 o Facebook hor txateatzeko dut, hor hasi ginen, ez egin bat. Eta geho, ja, poliki izketan hastekun, eta bueno, guen artin bai. Erabakitzen badut nik patxekin ikazaritzea, pues igual hemendik hiru urtetara ja naturalateko zegoen. Hoi da. Minion, ikak zen maten digun, manik uste joe. Bizkat esate bat zela, izua, gure izkuntza da, bai, landu behar dugu, eta bizkanaka saietu beharko genuke, ba, ontan ikare normaliken, eta bildurri gabe, eta erreiz ez. Eta nik uste bideo hortan gabiltzala. Nik uste, jende askok, zuka hitz egiten duen jende askok, berdula beste zerbatxe laun artin. Zuka laun artia muga bat arte do, esan nahi dut, hor berdu beste toke bat, ez? Eta jende askok hola botan gaztererara jotzen du. Eta bukatzen du gaztereraz. Hitz egiten dute hola guaiago bezala, ez? Gaztereraz. Oain ika hortezkatu dugu gaztererazko bertze espresio batzugatik.
Ja norbaitek grazitzen, hola tia, zer moduz? Baita ere errena edo urbiltasun baduzula, ika zeiten badizute bezala. Ika maten du puntu hori. Informalago igual. Bai, ez dakit informalago da baita ere, mi bueno. Ez dakit hoi den, nio badu alako, launartin ika, eskiala berdu, zena edo.